hasiko gara. Vale, bueno, ba, debutziko, eskerrik asko etortzeagatik. Zingo genuke esan giro goxo-goxua dugula klimaren aldetik, minon gure aldetik, bai. Zalantzarik gabe oso konpainia honien gaudelako. Ez, nik bi hitz bakarrik gogorarazteko, ba, urtero bizala, eta azkenek urtetan egiten dugun bizala, ba, elkarlanean jarri dugulako, ja, martxan, aurtengo martxoren 8ko lanketa. Eta orduan aldetik eskerrak eman behar dizkiet emeki elkarteko kidei, eta baita udaleko zenbait departamenturi eta zerbitzuri, hain zuzen ere, ba, elkarlan horren bidez, ba, nire ustez behintzat programazio txukuna aurkezten dugulako. Egia da, horrelakotan, egun bati buruz hizketan ari garela, baina egia da, eta ikusiko denez, bolada batez ari garela. Zalantzarik ez, urte osoko bolada beharko lukena, noski. Eta hori xe dugu. Nire aldetik besterik ez, zehaztasunetan, beste batzuk emango dituzte. Bai, bueno, anik, egun honetan, eskerrik asko honuntz martxoaren 8ko plazara etortzeagatik. Martxoaren 8ko astea dela eta, ba, egitarau zabala prestatu dugu. Bai Hondarribiko udaleko berdintasun arloa, emeki emakume elkartearekin lanketan edo lankidetzan. Eta baita ba, eskertu ba, udaleko gazteri saiari eta kultura saiari. Eta baita ere xake elkarteari, ze Marlaska elkarteari, ze gurekin ere parte hartuko duten egitaraoean. Zabala da, izango ditugu denetarik, bai hitzaldia, antzerkia, zinema, kirola, eta denentzako izango da, adin guztientzako. Bai umentzako, ze ipuin kontalari izango dugu, baita ere gazteentzako, ze beren gazterietikan landu dituzte ekintza desberdinak, eta baita helduentzako. Nik azpimarratu nahi nokena da, ba, ze garrantzia duen martxoaren 8a, eta bueno, zergatik ospatzen den eta ze helburu dituen, ez? Martxoaren 8ko eguna nazio batuen erakundeak ezarri zuen, eta zen emakumeen eskubideen aldeko lana aldarrikatzeko, baita parte hartze, emakumeen parte hartzea sustatzeko eremu guztietan eta baita emantzipatzeko. Egun mundu inguruan ospatzen den eguna da. Eta ikusten dena da, ba, pixka bat emakume alduntzearen garrantziaz jabetzeko eguna, baita ere, besteko eskubideak lortu ditugunak, eta baita ere, alduntzea edo ahalmen guztia lortzeko, bermatzeko. Gure aurreko emakumeak, historian zehar lan borroka izugarri egin dute eskubideak lortzeko. Martxoaren 8ko eguna beraiek gogorarazteko da, eta baita ere indar hartzeko eta gizarte, berdintasun gizarte bat lortzeko oraindik badaukagula bidea eta horretan jarraituko dugula. Eta nire aldetikan, pasako diet beraien hitza, baina konbidatu herritar guztiei egitarau zabal honetan parte hartzeko. Eskerrik asko. Bai, egunon begira guk egunero egiten dugu emakumearen alde lan, emakumeak eranez, baina martxoan 8an inguruan aste bat antolatzen dugu. Eta aste hortan begira egitaraua eta udalakin dire gauzu batzuek eta beste batzuek guk antolatuak. Orduan hasten da udala martxoaren 4an antzerkiakin eta gero guk antolatzen ditugu kartel lehiaketa udalak egiten du eta gero gu kartel arma plazan jartzen dugu kartel lehiaketa hortako partaideak eta irabazlea eta gero ja hasten gera xake antolatu du kulturatik udalak eta parte hartzen dugu xaken eta gero martxoan 8an egingo dugu hemen eguardian 12an eskolakin egin dugu lan bat ikastola denekin eta haiek etorriko dire pankartakin beuden esaldia prestatuakin eta gu jarriko dugu sare bat, izena du sare morea, eta eskolatan ere lanien nahi gerala beudek lana prestatuko dute, eta martxoan 8ak zezan nahi duen, eta egunero borroka egin behar dela, eta hori egingo da. Eta gero, arratzaldian 5:30
Hendaia, Irun eta Hondarbiak elkarrekin egiten dugun lanakin hemendik hasiko da manifestaldia eta joango gera Irunera, eta Hendaiako gero joango dira Irunera. Eta gero ja, martxoaren gero izango da antzerkia, gero behatzian Tiranusen hitzaldia, eta gero bisi-bisi pala txapelketa, bueno, denetik daukagu, daukagu programa nahiko luzia. Eta egiten dugu pixkat indartu egunero aigera, baina, klaro, martxon sortzien inguruan egun bat egin beharren indartu egiten dugu, eta hemen plaza honetan, ba, zare morian egin, eta hori dena. Eta hor du nahi gera, eskoletan, kirolan, palan eta korrika, korrika emakume talde badago, eta gu eguneroko gauzetan. Bai, ba, nik ja, eman diren mezuak pixka bat ba, indartzeko, erabat ados, ba, berdintasunaren gaia urte guztian zehar jorratu behar den gaia dela, eta arlo guztietan. Orduan gazteritik eta prebentzio komunitariotik urtean zehar ikastolekin, oza, ikastetxeetan egiten diren programetan txertatuta dago erabat berdintasunaren gaia, tratu onak programarekin, eta oraingo ontarako prestatu dena izango da rally bat, eta gazteek beraien artean hausnarketa partekatu bat egingo dute, Hondarribian ba, beraientzat zeintzu diren eremu seguruak pixka bat ikusteko. Horre Julia Lasa Hondarribiko diseinatzaile gaztearekin ba, tximeleta bat diseinatu eginda, eta hainbat eremuetan tximeleta hori jarriko dute gazteek. Bai, beraiek lehenengo hori hausnarketa hori egingo dute, ikusteko zeintzuk dira Hondarribian eremu seguruak gazteentzat, eta horiek ba, azaleratu nahi dira, ba, jendeak gehiago ikusteko. Eta gai honetan beste asko bezala, ba, era bate ba, transversala da, eta, ba, eta lanketazkenean ba, adin guztietarako izan behar du, bizitzako arlo guztietan, eta bueno, nik uste dut geroz eta urtez urte, geroz eta agenda eta elkarlan handiago egiten dela, eta emaitzak seguro ba, luzera begira ba, ikusiko dira. Aipatu zea gitaragua bueno gure gorrian dagoela eta kode zea QR kodigoaren bitartez eskuratu dezakegula. Mm-hmm. Vale.